Masako bi gazte animatu zian, zaldi baten kontra desafia doita. Eta kasu intziaten da, hoxe, animatu ginen, da hemen geha. Desafia zen kilometro bat, gutxira era, karretera, zaldapangora, eta hoxe, Eusebio gaur nahi du. Sortekoa izan geha hor. Bai, tarteka pixkat entrenatu zaldia, eta hori, niztenka pixkat ibili, eta bai, zeba zeperpatu dugu bai. Zerresa ez da izan, parekatu iritsi geha, baina ondo, gorra izategotan behantzako, zaldiantzako, netzako esorren beste. Merito gaina Eusebio daka, merito ikondina. Bueno, ez dakit, afari bateko kontu bat izan zen, animatu ginean, bizikletan, zehozein behartzala, herri bazkarien aurretik jendia juntatu, jendia entretenitzeko, eta batek ezaute zura zaldin ibiltze zana, eta haren kontra nolain, eta herriko biziklistan artean, bestian kontra, bagainekin zaila zehola, baina astindu politia eman digu. Hasieran planteatzen zigun aldapan gora itea, eta esan genion pixkat aldapa berare behartzula, goraka gehiago zen nabarmen. Eta hori hemen errekako buelta ditu zaio nahi Floria baserritikan, uneaino, hasieran bentaja pixkat atera jo, baina ja behin zuzenian harrapatu nian, aixe ibilia. Zaldin problema zen kurbak eta bustitia eta ezintzula nahi egin bekorrin. Bea bakarra hor luzegoa izan bazane, berdin. Eta gurien kanbio ja indarran falta zen, orduan bi izatian bentaja hori bageneka, baina ez digu ezertako balia izan. Hombre, gu kompetitiboak eta zer gauzetan kanikatan irabaztea gustatzen zaigu, orduan hemen berdin. Dena emateatea gara, baina alperrik. Herri bazkarien aurretik, jendia bilduta otea, unbian krosata gero, hoxe. Utxunoi pixka bete, jendia espektakulu eman, 3 minutuko zea bat izan da, baina festa pixka jarri, bazketa irabazi.